zortzi urte baino zituen Luizik, Kalabriako mendien bestaldean eguzkia eskutatzen azkenengo zoin zuenean, 1894ko abuztuan. Anselmi familia Galien herrizkatik Txikago irira aldean zen egun haietan. Italia regualdeko buztinezko eremu lehorrak atzean utzirik. Gibelean geratu ziren berunezko eguzkien azpian makurturiko haien eta gorputzak. Gibelean geratu ziren amildegietako ahuntzak, arrailduretako zugeak, malaria goristaturiko aur masaiak, eta aro sargorietako bi eskeak. Zarren handia, dudari gabe, euskararen historian egin behar dan klasiko bat da. Eta gure helburua, bueno, esan lehike bikoitza dela, alde batetik, klasikoak ere irakurtzeko irakurgaiak direla, eta beste alde batetik euskeraz irakurtzea, oro har irakurtzea aldarrikatzea. Orain dela lau edo bost urtea zen nintzen euskararekin beste euskaltegi batean, eta bueno, ja, gainditu. Bai, bai. Bost urte gutxi egora bera. Eta gaurko irakurketari buruz? Ba, oso ondo, gustatu zait. Normalean besteen aurrean irakurtzea zaila da, baina gustatu zait. Eta gainera euskaraz, polita izan da. Bai. Dolu talde ilun eta luzea izan zuen segitzen araño. Zergatik, ai, zergaitik, galdetzen zuen Lilianek. Bai, nire lehengoko aldia izango da, aurtongoa, eta, bueno, deialdia proposa iruditu zait, gainera Sarrionaindiaren testua edo liburua irakurtzen ari gara, eta Sarrionaindia oso idazle sutsua iruditzen zait. Garai hartan, orain bezala arrunkarekan bizi ginen, Manhattango etxarte estuan, bigarren estaiko etxe bizitzan, konorterik gabe eraman jenduten bada biharen nuean kontatu. Hombre, nik ustut baietz ez, azken batean pentsatu behar duguna da, baitu lain bat eta inbat idazle gauzak egiten urtetan eta urtetan, eta haien lana ere kanpora ateratzeko modua ere badela, ez, apurtzo bat gainditzeko ere, euskal publiko hori jakiteko beste jende batek ere, euskaraz ere egiten dela gauz, egiten direla gauzatxukunak, eta baliagarria mundu guztiarentzat, eta jende asko galtzen dituela, euskaraz ez dakielako, beraz jende hori ere animatu euskaltegietara hurbiltzeko eta euskaraz ikastezan.